dagigun esan genuen eta egin dugu, edo ari gara egiten behintzat. Berrikuntzaz betetako ibilaldia planteatu genuen eta berrikuntza horietako bada ekitaldi honek aurkezlerik ez izatea, beraz esango dizuet hemen ezagutzen ez gaitu zuen ontzat, Juan Carlos Gómez, ibilaldi elkarteko presidentea dagoela, Kepa Zengotita bengoa, Ibai Zabal ikastolako presidentea eta nineu Joseba Balerdi Kurutziagakoa. Labur arituko gara. Lan handia egin dugu, gaurkora iritsi arte, eta ekitaldi hontan lekukoa Mungiako Larramendi ikastolak hartuko du datorren urtean beste ibilaldi bat antolatzeko. Beraz, zorionak, eskerrak baino gehiago, zorionak eman nahi dizkiet, 100 guraso, ikasle, irakasle izandako ikastolaren lagun, herritar soil guzti horiei egin duten lanagatik. Gauza bat ikusi dut oso argi jendea urte osoan lanean ikusita. Eta da, sekulako energia daukagula. Gauzak egiteko sekulako almena, gauza berriak sortzekoa. Normalean enpaketatuta daukagun energia, baina gai gara, erakutsi dugu gai garela energia hori liberatu eta gauza handiak egitekoa. Guk uste baino handiagoak askotan gainera. Eta behar bada horitxe falta zaigu, geure buruarengan konfiantza apur bat gehiago eukitzea, eta sinestea nahi izan ezkero, ia edozertarako gauza garela. Horregatik, datorren urteko ibilaldia antolatuko dutenei aholku bat emango diet, ez dute eskatu, ez dute beharko seguru aski gainera, baina esango diet izateko ausartak. Gure aurrekoak ausartak izan zirelako eta ausardiaz jokatu zutelako gaude gu orain hemen. Gure seme-alabak, gure ikasleak dira, etorkizuneko Euskal Herriaren herritarrak, herritar jantzi eta kompetenteak urte osoan errepikatu dugun moduan. Eta haiengatik merezi du ausartak izatea. Beraz, zabaldu ateak, sartu dadila ize freskoa, astindu egitura zaharkituak, ez beldurrik izan. Guzti horrek merezi duta. Eta azkeneko aholkutxo bat ere bai. Beraiek aukeratuko dute lelo berri bat, baina gurea ez ahaztu. Egin dezagun, egin daigun, dagigun. Egunon, lekuko hau oindela urtebete hartu nuen, eta orduen esan nuen, aipatu nuen, ilusioa piztute zeudela ja Kurutxega eta Ibai Zabal ikastolan komunidadean. Eta lan egon ginela, daia prestatute gendela lan egiteko. Eta hile da, kristoloko lana egin dugu, sekulako lana, urtebeteko lana. Baina, damendik eskerrak da txalo zaparra bat eskatzen dut, ikastola komunitate osoai egindabien lanagaitik. Gero be, aipatu nuen, arro ibiliko ginela, herri-zerri, auzo, gure ikastola proiektu mesue zabaltzen. Eta bili gara. Nekatu arte. Bueno, nekatu ez gara nekatu. Hori bai, neke arpegi badeku, ez? Baina ondion indarra soberan dekugu. Besti bilaldi bat antolatzeko, beste, ez da, Joseba? Baina, bueno, ez dugu kenduko oportunidade hori gure Mungiako ikastolakoei, eta, bueno, luzatu dakigun gure lekukoa, Larramendi ikastolakoei, Gaizka Baroa eta Lasne Arrietari ordezkariei. Bueno, eskerrik asko. Bizkaiko ikastolei datorren urteko ibilaldia antolatzeko aukera emateagatik. Larramendi ikastolak ilusio eta ardura handiagaz hartzen dau lekuko hau. Halako erronka bat hartzen danean, ausardiaz aparte,
historiako ibilaldirik onena egingo dugu horrekin esaten da, eta gu eskarako itxiago izango. Horretan hasia gagoz, eta egunero ikastolako kide guztiak alkarregaz arituko gara ibilaldi hau prestatzen. Euskal Herri osotik etorriko sarien euskal zale guztiei alik eta harrera eta egun onena eskaintzeko. Gure ikastolak, datorren urtean, 50 urte egingo ditu, 50 urte, baina etorkizunari begira jarri da, eta ibilaldiak emango dutxo behar duen bultzada, bai ikastolari eta bai gure herriari bere, ze gure herriak eta gure ikastolak merezi dabe hori. Ikastoletan batzutan, murgilduta egoten gara, hor plan estrategiko, kalidade, emaitzak etalakoetan, baina ezin dugu albo batera utzi gure benetako sedea, edo lehen aipatu dan magma hori, ezta? Euskara, euskaldunak estea eta herri honi zerbitzu bat emotia. Berak sortu gaitu eta berarekin zorretan jarraitzen dugu. Horretan be, lagunduko gaitu ibilaldiak. Baina, bueno, gaur, Durango hori toketan jako hau egitea, eta beraz Durangon euskara bultzatu eta disfrutatu agigun. Eskerrik asko benetan.